eta eskerrik asko gaurko prentzaurrek gure zeuen sostengu emotea urratu zazen guztiei. Gaurko prentzaurrek un helburu de alde batetik Ibonen egoeri azaltzi ontsi momentu, bigarrenik Iparra galdu baik plataformi kanpaini balorazio iretsi, eta hirugarren puntu izango litzakea mendik aurrea zer ikusten dugu, zertzuk urratz eman berdi zen. Hasikoa Ibonen osasun egoeriaz, gogoratu birdela Ibonek Basurtoko ospitalean jarraitzen dabela urrixean 18-tik probak etxe. Eta zan birde birikizetako infekzio ja kontrolat daukela, eta egunetik egunea zendua eta batez ere animaua ikusten dauela, baina analizisa nebaitzan zain jokikoa ba, hau bai estatzeko. Beste alde batetik, izan birde, beran egoera legalai buruz, kalea usteneko ordu tegize, besoko amaretatik, eguerdiko ordu bizeta daukela, etxea etorten dari, nalti emotetzen di, eta, ba, ja puntzeri jarritxe auke, hona hospitalin atzak hemen gure esate, probak etxeko, baina ja puntzeri ja aukila usto nien, eta izan birde, ba ez ala bat komodu, ez ala bat ere eroso, hori pulserioi, neku handizera eta neku molestia. Gero beste alde batetik izan berde, beran Ibonen egoera sozio-sek, egoera sozial-ekonomiko ongeatzen da, berez preso jarraitzen da, zentzapeko eskatasunik baina preso, eta osatut eta zendotut ere, ezin izango leuke biharrike, legalin dintzat, ez ingo leko subsidizioi kobra, eta honete bai, ba, erakustezku bizkat zelako prekariari gehiatuko lukatzen, zelako prekariari gehiatzen dizen, eta? Bigarren puntu, izango litzake kampainin balorazioi, pentsaten dugu kampaini, ba, beran helburu lortu da dela, eta pentsaten dugu baino jartun gezaua eukirau Euskal Herri maila. Ibonen askatasunaen ingurun Euskal Herri guzti zoizun dugu dugu, ze azken finin Euskal Herri guztien artin izan da hau borroki hau Ibonen kaleatateko garaitzen txiki bata, baina oso garrantzitzu eta espero daigun esiziati ezaren goku. Kampaini ibilbili azaltzeko ezaugarri batzuk, edo faktore batzuk azaltzen boroz, beleko eta behin izango enduke, atxatuko enduke, larritxasune. Ibon oso egora larritxan egonda, eta horrek berrigortu engatxu erlokun kontra biharra etxea, azte bururoko mobilizazioen egin, eta azken txampan ise-ise eguneroko mobilizazioen egin. Eta hor arlun, ba, plataformei konstantzisa bat erakutsi dau, eta kemen bat, eta hori positiboki baloratzen du. Bigarren faktore bat izango litzake, plataformako kide implikazioi, eta horren arrazoi nautzize izaleite plataformako kide gezenok Ibon zuzeni ezautzen duela. Beran eskuzabaltasuna eta izaera adeikorra izker, ba, benetako launak dauke esleko askota, eta holan ibertu behin ge, ondarruaz da, eskualdi, Bilbon, Madrilen, Bartzelonan, eta batez de Donostialdi sortu da elkartasun uholdi eta antolatu dizen mobilizazioi pilu. Esan berde mobilizazioi oso garrantzitsu izan dela, eta alanda guzti den, egon dela jente bat ez da bena Ibon zuzenin ezautzen, baina mobilizazioen gara. Eta hau ulertzeko beste faktore batzuk dira, azertzen doiz. Da hor oso garrantzitsu izan da kampaina komunikatibu. Kampaina komunikatibun inguruz, izan birde, zaiatu guazela ukitzen enfoke bat deskribatzaldi. Deskribatzen egune Ibonek beran egunerokotasunin sufridu da bena. Zaiatu guaz informazioi jasoala zehisa zabaltzen. Eta holan, jentik egunerokotasunin sentidura hau zelan juntan Ibonen egoeri okertzen eta batez behar jasaten bat tratu, trasladu, isolamentu, biztadan arazu, analitikan emaitzak, kartelako osagilin jarredi, berikizetako infekzioi, espiralatzi, ertzainan tratu burtitzen. Hori dana, jugaz kontaten gertatu gala.
Eta pentsatzen dugu aldiberri, hizkuntza politiko otzade bai, galditzen dotxuzen ikurrak erabiltzen, erabiltzen zela, bisota, adibidez, ba, iboren ganako matxasunak adierazian hori. Komunikazioan garru, internetzari oso garrantzitsu izan da, banaketa zerrendak, emailak, eta beste hizkuntza itzulpenak etxeko, entu zen, zailakeri, daula nailagaz ez bakarrik gaztelerean, batxe katalanea, inglesea eta abar. Iparra galdu bai perfile Facebookin bebai milaka bizitza zaukitzuz eta beste web orrialdi batzuk bebai ba, turrunak, adibidez, ba, kriston oi hartzen emote igonen egoerien. Ondarun bertan hiru buzone hoen joz, eta etxe guztizikan egon da igonen buruzko informazioen zuzena. Eta zer esan diseinua buruz, bai lehelu eta bai dago logotipu, oso egopisak izan di, kartelak, pegatak eta kamizetak etxeko euskarri lez erabiltzeko. Eta kanpaini identifikateko funtsezko elementu bihurturiz. Hemen eskertu handiakoek diseinatzaileak eta maketatzaileak jendearen biharra. Amaitzeko komunikazioaz gara eta berria egunkaisak emondako koberturi be funtsezko izan dela, izan dut dugu, batez behatzenekoko bi aztita, Ibon Azke, ikini baino atzenekoko bi aztita, hiru lau aldiz azaldure Belengoko horrexan gaixe, eta horrek Euskal Herri mailan gaixe zabaltziaz gar, batxe jau, beste komunikabide blokeo informatibu agerizan jarri. Eiterearena barne. Pentsenen dugu, kontxako estropaetan, egon zala inflexinei punto bat, ze horrei ekin ziorrei esker, blokeo informatibu azigilean apurtzean. Laguaren faktore bat, esango litzakean antolakuntzi eta mobilizazioi eredu. Ibonen plataformik, ikira izaera bat heterogeneu, batu dala, ideologisa dezberdinetako jenti, egon da biharri, egon gaz biharri, eta hor sentidu, esan birde, ba, eolek esen dezberdintasunak albo batea lahata, danok biharren joguela, Ibon lehen baile kaleakateko. Honen ondorizuz, oso giro ona egon da biharreako. Esan birde, erabili giroguen ide izan dela, hartu hildo eta lelo zehatz batzuk, pare bat, ez desei, eta askatasun elaga plataforma bako txai eta pertsona bako txai hori informazioi zabaltzeko, pankartak etxeko, mobilizazioi kantolatzeko edo bako txak nahi gabe nahetzeko horreaz informazioi ez. Tentzaten dugu hori konfixantzioi eta hori askatasunoi plantea duguena ba oso eraginkorra izan dela. Noski, batxe bebai, izan bide, hau da nau, koordinata dela, geitiariaz, etxerateaz, eta egitezagun bideaz koordinata eta laguntziaz. Bereziki ondarruko egitezagun bideaz, bideaz, egitagun bideaz, eskertu ditzau, emondako laguntzi eta implikazioi. Esan bide, kampainan, ibiliran jentibe bai ez dala gesena bintzat, ona zitzaku, ja, eskarmento handizeko jentire, eta horrete bai asko lagundu izan dago gauzak improvisatu izan izan improvisatu izan dira gauzak aurreatu, konzentrazioa eta aurreatuta bat, horrek asko lagundu dago ba, jentin eskarmentu eta esperientzisi eta lanan eta arduran banaketa egokixe jentin implika indien eta birri izan dani jentin buzoneateko jentin buzoneate agertude eta birri izan dani megafonisi pasateko agertu indien eta itzultzali birri izan izan dira neon endi eta reskeilaxak eta grafiteru interneteko aditu Jostuna, horrek azue gorko bisotza, hori ikusten anez, ba, jostun bat egin da, profesional bat egin da. Danak egin jo, bakotxak doble arruntik, doble ekarpena, hobetuen moldatzen gazen arrunt, horretarako lekuto paraugeta. Eta amaitzeko, beste faktore batzuk beba jatxatuko gendukez, eta bata da, testu inguro politiko barrisak lagundu alixan gau, kasu guanen kasu bideratzen, eta besteik esparadek nazioartek harreman taldi bideri Donostian egon zinen, ba horre hon zinterrogei partailei bakotxe txosten banaz gonsan Ibonen egoeria iguruz. Kofian hanean dikazi eta beste dizkiz.